Kapitan Frakasa, 1991. Hori da, novela hori argitaratu nuen urtea. Argitaratu nuenean, nahiko laster izan nuen aukera bat gaztelaniara itzultzeko, baina liburuei rebisatzen hasi nintzenean, nik liburuan jarri nituen ametsak, batez ere hizkera literarioen aldetik, ez ziren kunplitzen. Eta hizkera literarioak, horren kontuak ez kunplitzeak, nolabait eragin egiten zion kontakizunari ere. Liburuak oso kritika onak izan zituen, baina ni ez nengoen hain kontentu. Eta beti pentsatu nuen inoiz liburu hori berriro ere idatzi behar nuela. Eta pentsatzen nuen alaber laster egingo nuela. 30 urte pasatu dira. Ze getatu den bitartean, hori. Lana, beti gerorako utzi, eta ez nahi damutzen, hainbeste atzeratu izana, ze euskara literarioarentzat, panorama ikaragarri aldatu da 30 urte hauetan. Eta orduan horrek, bentaja izugarri bat egiten dio historia horri, ja nire hizkera literarioarekin, gaurko hizkera literarioarekin, eta gaur hizkera literarioa euskaldunak hartu duen mailarekin beste nola bat hori hartzen bat, beste indar bat hartzen du. Eta horrek mesede egiten dio liburuari. Beraz, orduko liburua dago hemen, baina liburu guztiz berria da zentzu horretan.